oroz errekulatuta, ostirale arte goizeko 8ak arratsaldeko 6ak bitartean, eta BI 4404 errepidean, markinan, errei bat moztuko dute hurrengo ostirale arte, gaueko 12ak arte. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. 11ak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera 11ari. Aukeran 11. Hoy podemos decir que estamos muy cerca de esa normalidad que todos esperamos. Y en este contexto podemos anunciar que en la próxima orden foral se van a dejar sin efecto la totalidad de las restricciones derivadas de la COVID-19. Por lo tanto, damos un paso adelante muy relevante en el tránsito hacia la normalidad. Gabon guztioi, hortxe entzun duzue Maria Txibite, Nafarroako lehendakaria iragartzen ostiraletik aurrera, bertan behera geldituko direla foru erkidegoan orain arte COVID-19ari aurre egiteko indarrean zeuden neurri gehienak guztiak ez, hori bai, musuko erabiltzea derrigorrezkoa izango da oraindik ere muitxietan eta baita kalean ere metro terdiko distantziarik ziurtatu ezin denetan. Hain justu COVID-19ari emango diogu gaur garrantzia orain arte izan duen ibilbidea eta ze egoeretan gauden orain, ea halako neurriak hartzeak merezi duen ala ez hitz egingo dugu besteak beste, Miren Basaras, EHUko mikrobiologoarekin. Horrez gain, pentsionistei ere erreparatuko diegu, Bruselan izan baitira gaur, bertako parlamentuan pentsio duinak eskatzen, eta gai gehiago ere landuko ditugu. Gaur solasaldian gurekin izango ditugu, Eguzki Urteaga eta Estibaliz Linares. Horixe ba, gaurko saioaren nondik norakoak has gaitezen. Berehala helduko diogu COVID-19aren gai horri, baina aldez aurretik, oraintxe aipatuko moduan, Bruselara begira jarriko gara, bertan izan baitira gaur Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko hainbat kide. Europa osoan pentsio sistema publikoa bermatzeko eskatu dute bertan. Estatu mailako pentsio sistema publikoaren aldeko koordinadorak antolatu du protesta. Hainbat alderditako parlamentariekin bildu dira, hor irudietan ikus dezakegun moduan, Batasuneko enplegu eta gizarte politiketarako batzordeak ere harrera egin die. Besteak beste, pentsiodunek salatu dute, Europar Batasuneko oinarrizko eskubideen kartak ez duela estatuei pentsio duin bat eskatzeko eskubidea aintzat hartzen. Are gehiago salatu dute, Europar Batasunak pentsioen alorrean egin nahi duen erreformak pentsio publikoak ahuldu egingo lituzkela eta horren ordez pentsio pribatuak bultzatzea dela Bruselaren proposamenaren helburua. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduaren izenean bertatik, Bruselatik bertatik, hitz egin digu gaur arratsaldean Jon Fano mugimenduko kideak. Erantzuna oso positiboa izan da. Esan digute argitasun osoz prest dagoela hemen Bruselan, bai parlamentu barruan, baina batez ere Europako beste estatuko pensionisten plataformekin harremanak sartzeko. Eta orduan bere papera izango da. Alde batetik salaketa politiko bat egitea, oso fuertea parlamentu barruan, baina edabien aurrean gauza bera.
Ordu gu esan dieguna, esan da guretzako oso importantea eukitzea hemen Europako bihotzean erreferentzi politiko bat ahalik eta zabalena, non esaten digute, o non babesten digute gu plantetzen diguna. Esan bezala, jarraian COVID-19 gaiari helduko diogu, pentsiodunen afera atzean utzita, eta horretarako gurekin izango dugu oraintxe hemen, Miren Basaras, mikrobiologoa. Eskerrik asko, gaur hemen gurekin izateagatik Hamaika Telebistan. Eskerrik asko zuei, gonbidapenagaitik. Tira, gaur jakin dugun albistea da, Maria Txibiteren txeago entzun dugu gainera, esaten Nafarroan bertan bera geldituko direla COVID-19 dela eta ezarri ziren neurri gehienak guztiak ez, zepatu dugu moduan besteak beste musuko erabiltzea derrigorrezkoa izango da oraindik, barrualdeetan, hori bai, eta baita kalean ere metro terdiko distantzia mantentzerik ez dagoenetan. Nola ikusten duzuzuk Nafarroako gobernuak une hauetan erabaki hauek hartzea? Bueno, nire iritzez uste dut oraingoz pandemia baten gaudela. Datuak egia da, hoberantz doazela, astez aste, baina uste dut oraingoz goizegi dela neurri guztiak guztiz lasaitzeko. Horrek zer esan nahi du? Esan nahi duena da Nafarroan jadanik leku itzi guztiak gainezka egon daitezkela jendearekin eta ez dela egongo inolako arazorik, naiz eta musukoa erabili gainezka egon daitezkela. Bueno, nik uste dut hori oraingoz pizka bat harritzeko gauza bat dela, ezta? Hau ez da lasterketa bat, pandemia baten gaude. Eta nik uste dut ikasi dugula poliki joan behar garela, eta uste dut, une honetan ere, naiz eta datuak esan bezala oso onak izan eta hoberantz doazen, uste dut itxaron egin behar dela behintzat aste batzuk ikusteko tendentzia hau, jaitziera tendentzia hau, benetan mantendu egiten den. Agian neurriak orain hartzeak, horren arin jartzea bapatean bezala guztia, burura ekar dezake bere garaian uda aurretik Jaurlaritzak, kasu honetan Euskal Autonomia Erkidegoan, nola leundu zituen hainbat neurri, eta orduan ere kexu izan ziren asko, zeuk ere aipatu zenuen, hemen Hamaika Telebistan, azkarregi ezote zen horretarako, eta gero kasu dezentez gehiago izan genituen. Ez dakit une hura gogorarazten dizun erabaki honek, ala egoera dagoeneko erabat desberdina den? Egoera zerbait desberdina da argi dago zergatik, egia da orain dagoen txertatuta dagoen populazioaren zenbateko askoz ere altuagoa dela udan edo udaren hasieran geneukana baino, ezta? Eta hori horrela da. Baina egia da ere oraingoz guztiak ez daudela txertatuak. Oraingoz jendea falta dela txertatzeko. Eta baita ere badakigu birusaren transmisioa oraingoz gure artean erraza dela. Eta horrek zer egiten du? Horrek egiten duena da, pertsonak kutsatzeako ahalmena izatea. Eta pentsatu behar dugu gauza bat, ditugun txerto hauek ez dutela guztiz babesten kutsatzetik. Hau da, naiz eta txertatuak egon kutsatu algarela. Babes neurriak edo prebentzio neurriak ondo betetzen ez baditugu. Orduan, horregaitik dena lasaitzea une honetan, guztiz lasaitzea, nik uste dut arinegi guazela. Epatu duzu birusaren transmisio oraindik ere erraza dela. Dena denagian garrantzitsua dena da ikustea birusaren transmisioa erraza dela orain, aldaera ezberdinek are gehiago eraztu dezaketela hori, lehen ere gertatu zen moduan, eta txertaketa oraindik Europan eta Estatu Batuetan, eta lurralde garatuetan bakarrikan ari dela puntu batetik gora izaten. Hori da, horregaitik pandemia baten murgilduta gaude, ezta? Txertaketa lurralde batzuetan tasa oso onak ditu edo estaldura oso onak ditu, hau da, hainbat pertsona txertatuak daude, baina mundu osoa kontutan hartzen baldin badugu, bakarrik 30% ingurua txertatua dago edo guztiz txertatua dago. Eta 30% inguru horri dira Europa mailan edo Txina mailan edo Estatu Batuetan mailan, ezta? Baina ez Afrika mailan, esate baterako edo Asiako beste hainbat lurraldetan. Eta gu une honetan non asko mugitzen garen bidaiak hasi dira eta baita ere gure herrietara edo gure herrialdera
bidaiariak etortzen diren, beti adi egon behar gara, birusaren aldaera berri edo egon daitezken berri horietara. Eta transmisio erraz horretan, beti pentsatu behar duguna da, helburua ez dela orain dauzkagun intzidentzia akumulatu horiek, baizik eta gure helburua da askoz ere gehiago jaistea. Izatez, Europako CDC-ak edo Europako gaixotasun infekziosoak kontrolatzen dituen zentroak esaten du, bai berak eta baitere beste erakunde batzuk esaten dute, hoberena izango litzateke 25-tik bera jaistea. Hau da, 25 kasu 100.000 biztanleko hortik bera egotea. Zergaitik? Horrek erraztuko lukeelako asko detektatzea gero nortzuk dauden kutsatuak eta zeintzuk diren pertsona horien kateak esango genuke, bere kontaktu estuak. Hor, agian bat baino gehiago egongo da txertoa hartu ez duena eta hartzeko asmorik ere ez duena esaten, txertatzea bazen kontua eta dagoeneko 12 urtetik gorakoen artean ia 90% buelta horretan bagabiltza, bai Nafarroan eta bai Euskal Autonomia Erkidegoan ere, halako txertatze prozesuarekin zergatik oraindik hainbesteko neurriak egongo da baten bat oraindik ere hori esango duena? Bai, egongo da, hori esango duena. Eta nik esango nioke, hobe da bera txertatua baldin badago, 80% horretatik gorantz joango ginateke. Orduan, zenbat eta 100%era ailegatu, neurriak arindu egingo lirateke. Nik ezagutzen ditut pertsona batzuk ez direnak txertatu eta COVID hartu dutenak. Eta orain damutzen direla. Eta esaten dutena, aldu danean hartuko dut txertoa. Beraz, nik uste dut mezua dela aldogunean txertoa hartzea alik eta arinen. Horrek babesten gaituelako gaixotasuna hartzea gaitik eta batzuetan gaixotasun hori larria izaten dalako. Aldaerak aipatu ditugu lehen, beste aldaeraren bat sor daitekeela eta horrek berriz ere bultzatu dezakeela birusaren zabalera, erraztu egin dezakeela. Dena den, sentsazioa behintzat bada, azken aldian ez dugula horren beste aldaeraren berririk. Ez dakit horrek txertoarekin zerikusi zuzena duen, baina aldi berean txertoarekin zerikusi zuzena izatekotan ere oso eremu mugatuetan gertatu beharko luke horrek. Ikusten duguna da, une honetan gure artean dagoen aldaera nagusiena da delta aldaera hori. Bere momentuan sartu egin zana eta edatzen joan dana. Eta ez da egon beste bai delta aldaera horretan, egon dira aldaketa txiki batzuk, baina ez dute aldaketa txiki horiek ez dute pairatu aldaera berri bat izatera, ezta? Orduan, aldaera berri bat izatea ez da bakarrik aldaketa txiki bat gertatzen denean, baizik eta askoz ere aldaketa gehiago egon behar dira, ezta? Konplexuagoa da guzti hori. Une honetan mundu osoan zehar badaude hainbat aldaera, eta aldaera horien barnean batzuk dira oso kezkagarriak, delta kasu edo lehengo alfa kasu, eta beste batzuk dira interesekoak, hau da, adi egon behar garela, eta hor daude mu, landa eta beste asko, ezta? Eta horiek ikusi egin behar da eta adi egon behar gara ikusten nola evoluzionatuko duten. Horren arabera, evoluzio horren arabera, posible da aldatzea eta larritzea esango genuke. Txertak eta beraz, lehen epatu dugu moduan modu bakarra guztiari amaiera ematen saiatzeko edo behintzat mundu mailan aldela gainera. Eta gure mugetatik begira jarrita txertaketari dagokionean, behintzat txertaketa erraza den lekuetan, mugimendu oso bat eratu da, txertoaren aurkakoa eta mobilizazioak ere egin dituzte, baita gurean ere, izan dira mobilizazioak ere. Espero izatekoa zen hainbesteko indarra izatea txertoaren aurkako mugimendu horrek? Argi dagoena da, jadanik urteetan daramagu txertoen kontrako mugimendu bat dagoela, ez da. Ez da bakarrik txertonen kontra, beste hainbat txerto umei, ematen zaien hainbat txertoen kontra baita ere mugimendu bat badago. Eta badaude herrialde batzuk, Frantzia esate baterako non arazo larri bat duten, egia da. Izatezan, mugimendu hori nahiko bortitza bihurtzen ari da, eta ikusten ari dira, esate baterako, txertoen bidez prebenitu daitezken hainbat gaixotasunen berpistea, elgorria kasu edo beste hainbat, ezta? Eta hori kezkatzeko gauza bada, arriskuan jartzen ditugulako kasu honetan umeak, ezta? Eta COVID txertoekin, antzeko gauza bat, batzuk esaten dute,
arinegi sortu direlako, mesfidantza hori dutelako, ezta? Baina nik uste dut, arinegi sortze hori izan da zientziak hori baimendu egin duelako edo ahalbidetu egin duelako, eta nik uste dut hori emaitza oso positiboa dela, ezta? Esan bezala, gure lurraldean mugimendu hori ez da oso handia, eta hori nik uste dut zoriontzekoa dela, ezta? Baina lortu behar duguna da, pertsona horiek baita ere konfiantza izatea txertoetan, ze azken finean nik uste dut txertoak izan direla historian zehar gaixotasunak prebenitzeko bide oso garrantzitsua. Eta izatez, gaixotasun bat, bastanga deitzen dana, txertoari esker lortu zen erradikatzea. Zentzu horretan, jende guztioni askotan gertatu goi baita ez, nola baita ere sareetan eta baita hainbat edabideetan ere jarrera edo joera dela erridikuluan uzten saiatzearena edo, eta agian bidea izan beharko luke konbentzitzea, lasaitzea, errespetuz hitz egitea kezkak dituzten pertsonak direlako, eta ez ridikuluan uzten saiatzea bakarrik, ze azkenean hori kontrako eragina eduki dezaken zerbait ere bada, ez? Nik uste dut saiatu egin behar garela benetan konbentzitzen txertoak onak direla eta historian zehar hor egon direla eta hainbat mesede egin dutela, ezta? Bai herrialde guztietan eta salbatu egin dituztela hainbat heriotza, gaixotasunengatiko hainbat heriotza. Esan bezala, nik ezagutzen dut txertoa hartu ez, COVID-aren kontrako txertoa hartu nahi ez duen pertsona batzuk, ezta? Eta galdetzerakoan zergaitik ez, esaten zuten, baina ezke ni sendo nago, fuerte nago, ez dut nahi, zertarako hartuko du txertoa, eta gero gaixotasun hartu dutenean, esan bezala damutu egin dira, eta esan dute, ezke egia da, zergaitik ez dugu hartu. Hau da, jadanik konturatu egin dira zergaiti horretan, ezta? Eta nik uste dut hori da lortu behar duguna. Eta aipatu dugu kontrako eragin dezaken zerbait dela hau, eta agian kontrako eragina lor dezaken beste zerbait, nahiz eta esfortzu hona izan hasiera batean behintzat, txertua ezinbesteko derrigorrezko bihurtzearen ideia da, Frantzian lehen pausoak eman zituzten, norabide horretan, Italian ere bai. Zuri ze iritzi ekartzen dizu guzti honek? Bide honetik joateko aukera bat izango litzateke, edo... Nik txertaketaren mundu honetan, eta kasu honetan pandemia honetan murgilduta, pentsatu behar dugu osasun publiko bati buruz hitz egiten ari garela. Eta osasun publikoak esan nahi duena da guztion arazoa dela, ez da bakarrik bakoitzarena, baizik eta guztiona da. Eta txertaketak duen ahalmena da alde batetik badala eginkizun individual bat, ni txertatzen naz, ni ez gaixotzeko, baina aldi berean nik egiten dudana edo egiten ez dudana bestengan dauka eragina, osasun publiko horretan dauka eragina. Orduan, nik hor ikusten dut, badaudela pertsona batzuk ez baldin badira txertatzen arriskuan jartzen dituztela beste pertsona batzuk. Eta hori benetan, pentsatu beharko litzateke nola egin guzti hori, ezta? Esan nahi dut, lanbide batzuk daude, arriskuan jarri aldituztela beste pertsona batzuk, esate baterako pertsona zaugarriak, zaugarriekin lan egiten duen jendea edo dena delakoa, ezta? Eta nik uste dut hori, pentsatzeko gauza bat dela, ezta? Hori dagoeneko txertoa ondo edatuta dagoen lurraldeetan. Gainontzean, lehen esan dugun moduan hortikat txerto gutxi baitaude oraindik jarrita, gutxi ari dira iristen. Nazio Batuen erakundeak ere badu dagoeneko hori lortzeko proiektu bat edo, baina oraingoz emaitza eskasa izaten ari dela dirudiz, ze munduaren gehienean oraindik txertoak oso urriak dira. Oso urriak dira, eta kezkatzekoa dana da, lurralde, ez dakit nola deitu, baina Europako lurraldetan edo Estatu Batuetako lurraldetan, txertoak batzuetan bota egin behar dira kadukatzen direlako. Eta nik uste dut hori benetan kezkagarria dela. Esate baterako, hemen gertu dagoen Katalunia batean, txertoak kadukatu egin dira.
eta bota egin behar dituzte. Orduan nik uste dut hor badagoela nolabait esateko etikaren aldetik baita ere, zerbait pentsatzeari eman behar diogula, ezta? Hau da, guk hartzen ari gara hainbat txerto, eta gero zer egiten dugu guzti horrekin, ezta? Eta beste lurralde batzuetara ez dira ailegatzen, ezta? Orduan, hor badago, nik uste dut, filosofia bat, irizpide desberdin bat kontutan hartu behar duguna. Eta lagundu egin behar ditugula beste herrialde batzuetan bizi den edo biztanleria. Gurera itzulita, hasiera-hasieran entzun dugu Maria Txibite, esaten zen neurri hartuko zuten. Euskal Autonomia Erkidegoan ere, Jonan Fernandezek, labitik esana du, urriaren hasiera ingurutik dagoeneko neurri hitzez hitz esana zuen, aldaketa nabarmenak egiteko prest egon daitezkeela, egoera antzekoa da, suposatzen dut, bide batetik, goizo xamar ari direla irudituko zaizula kasu honetan ere. Bueno, ikusi dezagunean noiz hartzen dituzten neurri horiek, baina nik uste dut, une honetan, eta esan bezala, gure helburua baldin bada, 25 kasu 100.000 biztanleko intzidentzia hori, uste dut, oraingoz urrun gaudela. Hurbiltzen ari gara. Egia da, azkenengo asteetan kasuen jeitsiera nabarmena da. Hospitalizatuen jeitsiera bat baita ere ikusten ari gara. Baina ez dugu ahaztu behar, oraingoz jendea baita ere hiltzen dela COVID-agaitik. Eta pasadan astean, esate baterako 3 pertsona hil ziren eguneko COVID dela eta, ezta? Orduan nik uste dut oraingoz datuak hor daudela, eta bai zerbait arindu daiteke, neurri batzuk arindu egin daitezke, baina nik uste dut ez esatea dena bertan bera gelditzen dela. Pandemiaren azkenetan gaude, edo hori behintzat pentsatu nahi dugu guztiok, eta neurriek behintzat, bide horretan goazela dirudita, eta ikuspuntu honetatik erraza da, orain arte egindakoa epaitzea, esan dezagun, hasiera batean neurriak modu itsuagoan hartu beharra zegoelako, baina dagoeneko urte terdi inguru pasaden honetan, nola ikusten duzu orokorrean COVID-19aren kudeaketa, kasu honetan gurean, Hego Euskal Herrian bai Nafarroan eta bai Euskal Autonomia Erkidegoan jakinda, esan bezala, hemen gaur egundik ikusita, errazagoa dela beti, noski, orduan zen neurri hartu behartzen esatea. Nik uste dut pandemian sartu ginenean, agian mesua, eman genuen mesua guztiok, behar bada izan guztiz argia, ezta? Pandemia bat hasten danean, badakigu noiz hasten den, baina ez dakigu noiz bukatzen den. Eta normalean, historian zehar, pandemiak iraundu izan dute 2-3 urte. Eta mezuak beti izan dira, hasieran hasi ginenean, esate baterako martxo 2020ko pasadan urteko martxoan, udan jadanik dena konponduta zegoela. Udan esaten genuen, neguan jadanik konponduta egongo da. Beti joan gara poliki-poliki izango genuke, eta nik uste dut hori akats bat izan dela. Mezua izan behar zala hasieran, hau luzerako doa, beraz, neurriak hartu behar diren neurriak baita ere luzerako izan behar dira. Eta nik uste du neurri horietan beste akats garrantzitsu bat izan da malgutzeak egon direla oraingoz kasu asko egon direnean. Eta horrek egin duena da olatu berriak edo uhin epidemiko berri horien agerpena agertzea. Kritikoiko bat izan da, denbora guzti honetan, kudeaketa horri, improvisazio zantzuak hartzen zitzaizkiola esatea. Benetan, leporatu daiteke alako kasu batean, improvisazio joera bat izan dela, edo, lehen esan dudan moduan, itxuaren aurrean, itxutasun baten aurrean jardun da, hartu diren neurriak unean logika bat bazuten, nahiz eta esan duzun moduan, malgutze horiek logikarik ez izan, adibidez, bururatzen zait, hasiera batean, musukoak erabiltzea ez zela ezinbestekoa, ez zela derrigorrezkoa, eta orain, aldiz, azkenen neurriak enduko duguna horixe da. Zentzu horretan egin denizuke orain galdera, ez horren beste, malgutzeak egin diren uneak edo ez? Nik uste dut zientzia baitere beti evoluzionatzen doala, ezta? Eta virus honekin, ikusi egin dena da, agian erakunde ezberdinetatik mezu desberdinak eman izan direla ere, ezta? Musukoarena edo maskararena nik uste dut jakinda arnaz bidetik transmititzen den virus bat dela, hasieratik funtsezko neurri bat hartu behar izan zen. Martxoko garai hartan zer gertatzen zen, ez zeudela maskarak nahikori guztientzako, hori argi dago. Orduan, hor bat zegoen prebizio falta bat, ezta?
Baina gero, maskarak egon zirenean, ere, erakunde batzuk, adibidez munduko osasun erakundeak, oraingoz esaten zuen, maskara hori ezala derrigorrezkoa. Jakinda, arnasbidetik transmititzen zen virus bat zela, eta sortzen ziren aerosolak oso funtsezkoak zirela transmisio horretan, ezta? Orduan, nik uste dut hor bai egon izan direla erakunde batzuk agian, neurriak edo erabakiak ez dituztela garaiz hartu esango genuke. Dena den eta iraganera jarrita zeuk esan duzu lehentxeago, pandemiek orokorrean historian pare bat, 3 bat urte gutxienez iraun izan dutela, batzuek desientez gehiago ere bai, zoritxarrez. Bizi izan dugun hau historikoa izan da, noski, pairatu dugunagatik, baina aldi berean baita, nolabait ere, gizateria ze puntutaraino iritsi den erakusle bat ere badelako, ez? Nolabait ere, zientziaren garaipen handi bat badelako, halako pandemia bat, horren denbora gutxian, behintzat lurralde batzuetan bakarrik oraingoz, baztertzeko gai izana. Bai, eta horrekin indar edo eginkizun handia izan du zientziak. Azken finean, zientzia hor jarri da buru belarri lortzeko txerto horiek, medikamentu apropos horiek azken finean pandemia hori kontrolatu alizateko, ezta? Eta nik uste dut hori izan dela, gauza historiko bat, ezta beste pandemia batzuetan ikusi egin ez dana. Pandemia bat aipatzeko esate baterako, ez daukat parekorik honekin, ezta, baina baita ere modu pandemiko batean transmititzen dena da giza immunoeskasiaren birusa. Giza immunoeskasiaren birusa duela hainbat urte identifikatu egin zen birusa. Egia da, transmisio mekanismoa desberdina dela, sexu harremanei bidez, edo odolari esker, edo dena delakoa, ezta. Baina, virus hori, edo virus horrek, hainbat milioika pertsona hiltzen ditu eta hil egin ditu, ezta, baina lortzeko medikamentu eraginkor bat ez dugu lortu duela gutxira arte, eta oraingoz ez dago txertorik virus horren kontra, esate baterako. Orduan, historikoki esan nahi dut, pandemia honetan ikusi egin duguna da, zientziak izan duen indarra, egia esan, esfortzu handia jarri da, diru inbertsio itzela jarri da, txerto horiek lortzeko, hori horrela da, ezta. Eta, indarra asko dago, guzti hori lortzen, eta nik uste dut hori bai izan dela historikoa. Zeuk aipatu duzun adibideari tira nahiko nioke, VIH-aren kasu aipatu baituzu, agian okerra egongo naiz, gai hauetan gehiagi ezpaitakit, baina okerrez panago VIH-aren aurkako txertoa azken fasean, proba fasean sartu da, eta gaizki irakurri ezpadut behintzat, RNA teknologia horri esker gertatu da. Alegia nolabait ere esan dezakegula batak bestearekin lotura duela, orain egin den esfortzu handi honek, kasu honetan, gaixotasun honentzako, birus honentzako, baina beste hainbat kasutarako ere bide handi bat ireki duela. Bai. Izatez, giza immunoeskasiaren birusaren kontrako txertoak bilatzen duela hainbat urte daude eta teknologia ezberdinak erabiltzen ari dira eta ez dute lortzen eraginkorra den txerto bat lortzea eta orain probatzen ari dira RNA motako txertori. Baina ez bakarrik horren kontra, baizik eta beste hainbat gaixotasunen kontra ere saiatzen ari dira RNA motako txerto hauen teknologia erabiltzen. Eta inkluso gaixotasun ez infekziosoak, baizik eta gaixotasun autoimmunitarioak bakoitzak dituenak, ezta? Eta hor daude, egiten ari dira diabetesaren kontra eta saiatzen ari dira, nolabait esateko txerto hauek ea posibilitateak edo aukerarik dituzten gaixotasun horiek kontrolatu ahal izateko, edo esklerosia nikoitza eta bar. Amaitu horretik agian deialdia luzatzekotan, txertoa jaso ez duten horiei luzatuko genieke ez, alde batetik beldurrik ez dezatela izan, eta bestetik eurengatik eta baita gainontzeko guztiengatik ere animatzea, ez, txertoa hartzera joan daitezela, oraindik inongo oztoporik gabe egin dezaketelako, ez baita aitzakia, ez, niri ez dakit noiz tokatzen zitzaidan, baina orain dagoeneko pasa zaitez, hori ez dagoera. Hori ez da egoera, nik bai luzatuko nuke, benetan, esan bezala txertaketa ez da bakarrik prozesu individual bat, ez da bakoitzarena, baizik eta kolektiboa da, guztiona da. Eta are gehiago, nik esango nuke, askatasun pertsonala hor dagoela, nik egin dezaket, nik nahi dudana, argi dagoena, baina gizarte batean bizi baldin bagara, nik uste dut gizartearen askatasuna baitere hor dagoela, ezta? Eta nik egiten dudana bestengan dauka eragina. Eta nik uste dut mezu horrekin denok jarri behar dugu gure aldetik zerbait, nolabait esateko, pandemia hau kontrolatu izateko. Eta zerbait hori izan daiteke kasu honetan txertaketa.
Ederki Miren Basaras, EHUko mikrobiologoa, eskerrik asko gaur gurean izateagatik, eta erabaki hauen inguruan, eta COVID-19-aren inguruan puntu batzuk entzat argitzen laguntzeagatik, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, nahi duzuen edarte. Eta ikusle hoi, jarraian publizitateari egingo diogu tartea, eta gutxi barru bueltan izango gara. Ez lasaitu eta zaindu zuen burua diote, eta egia da, baina badakigu geure burua zaintzearena ondotxo ikasita dugula. Ezaugarriren bat, ondo baino hobeto dakigula non dagoen onena, eta zer da onena? Zaintzen gaituztenak beso zabalik itxarotea eta eurekaz disfrutatzea. Ziur nago horrelakoetan ez gaituela inok irabazten. Ostegunetako pintxopotea, asteburuko kopak eta zuzeneko musika, jatekoak eta bazkalondoak, eta tabernan gureak itxaroten gagozan bitartean eskatzen diren errondak. Jada denok dakigu ostalaritzak ematen deuskon guztia. Gauza asko bizi izan ditugu honi eskerreta, duen garrantzia ez emoteko moduan. Horregaitik, orain geure burua beti bezain ondo zaintzen jarraitu behar dugu. Emon deuskuen dana, emoteko dugunaren erdia ere ez dala erakusteko. Bilbo, zaindu zaitez, zaindu gaitzazu, zaindu itzazu. Flipatxo! Kakingarria! Irakurri duzu? Ordu esan! Hau bai, bifatu. Aragia, literal. Ze ona! Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria, zuk badakizulako. Esaten omen dute bilbotarrok dena ematen dugula geure hiriaren eta geure jendearen alde. Eta orain Bilboko komertzioak eta ostalaritzak geure babes osoa behar dute. Babestu zeure auzoko komertzioa eta ostalaritza. Bertokoak. Erosi, kontsumitu eta dibertitu Bilbon. Tituluak nahi dituzu. Ez izan monarkikoa, ez George Zertzuelara, ez dauka emeriturik. Ega first eta abar buy and buy online giro. Buy and buy online. Sistema de masa. Ikasten duzulako zeure kasa. Neskak badakigu nola egin. Lasaietako gela zelaira. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Ixo, hemen nerea gaitza. Blokeatu da segi. Venga, aurrera! Eman egurra! Euskara, bihotzetik Espainetara. Amu antzeslana bueltan da, orain honetan Hego Euskal Herrian hainbat ikuskizun eskainiko ditu irailaren 20an abiatuta. Hirumaitale, baina posiblea da jabetza, ohitura eta hezkuntza alde batera uztea? Nora joan gaitezke maitasunaren izenean? Galderek erantzuna dute amua ikuskizunean. Gaur goiz irtengo dira alabak ingelesetik. Ordu bete lehenago iritsi beharko dut ahi jasotzera. Tartetxo lasai hau aprobetxatuko dut. Mugitzea eguneroko kontua da, eta zuk aukeratzen duzu nola. Euskadin, jasangarria, kalitatekoa, eta pertsona guztientzat eskuragarria den garraioaren alde egiten dugu. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzonena. Birgiti, irgizki bit? Nizki? Tiblitikin, misidiz. Izindi? Txiliti! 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 Infinity duzunean, dini aldatzen da. Zatoz Euskaltelera osoa Infinityrekin eta eskuratu 500 megako internet. 2 mugikor linea giga mugagabeekin. Telebista eta Netflix hilean 29 euro bakarrik ordainduta. Eta gainera, tablet hau ere prezioaren barruan. Osoa Infinity, erabateko kalitatea eta aurrezpen infinitua. Horixe da, gaurko albiste nagusia lehen ere aipatu dizuegu. Gaur eman du erabakiaren berri, Maria Txibite, Nafarroako lehendakariak indarrean jarraituko duen neurri bakarra, musukoaren erabilera izango da. Derrigorrezkoa izaten jarraituko du barrualdeetan eta baita kanpoan metro terdiko distantzia ziurtatu ezin denean
ere. Izan ere egoerak nabarmen egin du hobera, duela hilabete batzuk bizi genuen egoerarekin alderatzen hasita. Gaurko datuen arabera, intzidentzia tasa 53,4koa da Nafarroan, eta 25 kasu berri atzeman dituzte bertan, hortxe irudietan, ikus dezakezuen moduan. Datu hauek azken olatuaren gainarekin alderatzen hasita, aldea sekulakoa da. Uztailaren 21ko datua ditugu hauek zehazki. Egun horretan, 249 kasu berri atzeman ziren Foru Erkidegoan, eta intzidentzia tasa 895koa izan zen. Jaitsierak antzekoak izan dira, Hego Euskal Herriko gainontzeko lurraldeetan ere. Gaurkoan esaterako 15 kasu bakarrik atzeman dira Araban, 36 Gipuzkoan, eta 53 izan dira Bizkaian. Azken honetan, Bizkaian alderatzeko datua, 873 kasu berri atzeman zituztela uztailaren 21ean. Alegia, gaur baino 820 kasu gehiago egun bakar batean, azken olatuaren gainean ginenean. Ez bairik gabe txertaketa izan da gako egoera honi aurre egiteko. Urte hasi zenetik apurka gora egin du txertatu kopuruak, eta dagoeneko Hego Euskal Herriko herritarren ia 80ak jaso du txertuaren pauta osoa, alegia 2 dosi dituzten txertuekin, 2ak edo bakarra dutenekin, bakar hori zehazki 78,24an gaude orain autonomia erkidegoan. Nafarroa, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 10etik 2 daude beraz, oraindik txertatu gabe. Hala ere, 12 urtetik gorakoen artean, dagoeneko immunizatuta daude Nafarroan, 88,3 eta Euskal Autonomia Erkidegoan 87,3. Zifra asko, zenbaki asko badakit, baina alegia txertoa jaso dezaketenen artean, ia 10etik 9 gaudela dagoeneko immunizatuta. Hortik, Nafarroako gobernuaren gaurko erabakian. Eta Euskal Autonomia Erkidegoari dagokionean zer, Jonan Fernandez, labiaren batzorde teknikoaren koordinatzaileak, joan den astean iragarri zuen, urriaren hasierarako espero zutela, neurrien arintzean, jauzi kualitatibo bat, alaxe hitzez esan zuen, emateko aukera hori izatea. Eta justu COVID-19 buruz hizketan jarraituko dugu. Eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Estibaliz Linares Bailo, ikerlaria, Deustuko Unibertsitatean, Gabon. Gabon. Eta Eguzki Urteaga, soziologoa, Euskal Herriko Unibertsitatean, Gabon zuri ere. Gabon. Tira, gaurko albistea hori da. Nafarroako gobernuak iragarri duela, ostiraletik aurrera dagoeneko, neurri gehienak, salbuespen gutxi batzuekin, lehen ere aipatu ditugunak, bertan bera geratuko direla, ez dakitzuek nola ikusten duzuen gai hori, azkarregi ezote garenari? Aurre ikusi zitekeen, ikusita aipatu duzun bezala, ez bakarrik inzidentzia tasa gutxitu dela, baizik eta ospitaletan ere, plantan dauden, edota ziutan dauden pertsonen kopurua ere beheranzko joera nabarmenean dagoela, eta orduan pentsa zitekeen neurriak malgutuko zirela momentuz, badirudi mantenduko den neurria izango dela toki itxietan maskarilla mantentzearena, eta gero kirol aforoari dagokionez, hor erabakiak zertxobait berandu xeago hartuko dira ez. Konparatzen badu hori adibidez, Ipar Euskal Herrian gertatzen denarekin, hor inzidentzia tasa ere oso apala da, 10.000 pertsonako 50 kutsatu baino gutxiago daude, eta horrek agerian uzten du azken finean, azken bolaran hartu diren neurriak ereinkorrak ere badirela ez. Hala eta guziz ere, deigarria da kontuan hartzea, pas sanitario eskatuko zaiela, hemendik aurrera 12 urtetik gorako pertsonei, eta beraz nereabeak erabat ikutuak eta efektatuak izango dira, eta pas sanitarioa oraindik ere beharrezkoa izango da, tabernara joateko, jatetxera joateko, edota zinera joan ahal izateko. Eta orduan momentuz, frantses gobernuak neurri horiek mantentzen ditu. Baina Macronek berak iragarri zuen, hemendik gutxira neurri horiek pixkanaka malgutzeko asmoa zeukala. Beraz, pentsa daiteke joera nagusia hori dela, bai Frantzian eta bai Espainian ere bai. Espero genuen, gertakera eta bilakera da. Azken finean horretarako zegoen txertoak, horretarako zegoen neurriak, eta baita ere, espero genuen normalizazio hori ailegatzen ari da eta denok eskertzen duguna, alde batetik. Beste aldetik egia dela badaudela horrelako kontraesan asko, baina hori kontraesan asko ikusi egin ditugu pandemia garaian eta gero konfinamendu eta gero ez konfinamendu garaian, eta hortatik kontraesankorra horiek
kostatzen zaigu, eta horrelako diskurtsoak daude zenean, eta adibidez, okerako Nafarroako gobernariei entzuten dugunean, adibidez, musukoa izango dela, adibidez, derrigorrezkoa hainbat lekutan, eta oso espazio konkretuetan, zer gertatzen da, gero guk egiten dugule, zergaitiko adibidez Nafarroan bai, eta adibidez Bizkaian ez, eta zergaitik ez Gipuzkoan ez, eta azkenean egiten dugu nahi duguna, orduan. Hortatik horrelako hain errealitate, hain kontraesankorra, asko kostatzen zaigu ulertzea. Eta hori da batez ere nik egiten dudan, eta nik egiten dudan irakurketa da, gero guk nola ulertzen dugun eta zen motatako praktikak egiten ditugun nahiko kontraesankorrak dira. Eta gero egia da, adibidez, ez da, guzkik batu egin du nerabeak. Hainbeste hitz egin duguna nerabeak eta nola konportatzen diren eta zen motatako gauzak egiten dituzten. Claro, eske azken finean daukaten, ez da, errealitatea oso kontraesankorra da, eta alde batetik esaten ari gara, poliki-poliki normalizazio hori eraikitzen edo ailegatzen ari gara, eta bestaldetik esaten dugu ez, baina musikoa erabili behar dugu. Orduan, hortatik kontraesankorra eta ea zemotatako bilakara izango duen. Hori bat ikusiko dugu, baina azken finean nik uste dut virus bat baino bezala. Bilakara izan duela, txertoa dekogula eta poliki-poliki gure errealitatera eraman beharko dugu gure bizitza. Kontraesan horietan egian nabarmenena edo deigarrienetako bat beintza bai, justu, lehentxeago zuk aipatu duzuna da, pas sanitarioaren gai hori, Ipar Euskal Herrian bai funtzionatzen ari da, aspalditik gainera, dagoeneko denbora bat badarama, baina Hego Euskal Herrian ez, eta badirudi gainera, ez dela ezarri ere egingo, ze dagoeneko, alako neurriak hartzen ari dira hemengo Hego Euskal Herriko kasu honetan agintariak. Zergatik ikusten duzuk hori, Frantzian kontrako mugimendu handiagoa dago, eta alako neurri zorrotzu batek, espero liteke kontrako mugimendu are handiago batekin zeltasun gehiago ematea, ez? Bai, baina gogoratu behar da zein zen testu ingurua alde batetik aipatu duzu bezala Frantzian badago 80. hamarkadaz geroztik txertoen aurkako mugimendu nahiko estrukturatu eta egituratu bat eta oihartzun publikoa ere badaukana eta orduan resistentzia mekanismoak ere altuago dira eta horrez gain ere txertatze maila etzen beste Europako herrietan zegoen berdina, eta konparatzen bagoen adibidez Hego Euskal Herrian zenarekin, distantzia nahiko nabarmena zen. Orduan, hori kontutan izanik, Macronek erabaki zuen oso neurri gogorra hartzea, argi da horrek askatasun individualak murriztu egiten dituela, eta izugarrizko mugak jartzen dituela, eta hori nahi izan du martxan jarri uda garaian, nahiz eta horrek turismoarengan eragin ezkorra eduki, espero zuelako irailerako biztanleriaren proportzio handiena txertatua izan zedin. Eta azken datuak Pirineo Atlantikoetako departamentuari dagokionez dira pauta konpletoa dutenen proportzioa 81%koa dela. Alegia, iparraldean hegoaldean baino altuagoa da gaur egun. Eta ikusten badugu zeintzan egoera uda hasieran, distantzia nabarmena zen hegoaldearen aldera, ez? Beraz, esan daiteke funtzionatu duela. Orain zer gertatzen da? Horrek ere errezeloak sortu ditu, erresistentziak sortu ditu, protestak eragin ditu. Ikusi dugu azken finean udan nola mobilizazio nahiko jendetsuak izan diren Frantziako hainbat tokitan, eta Baionan adibidez 3.000 pertsonatik gora batu dira, ben baino gehiagotan. Horrek esan nahi du, badagola populazioaren zati bat, zeinek ez duen bat egiten azken finean politika horrekin. Eta azken datua aintzat hartu behar dena, eta da, ez da aztu behar urrengo urtean, hauteskunde presidenzialak eta legegileak daudela, ez? Eta orduan, Macronen apostua zein izan da, bada ahalik eta neurri gogorrenak hartzea, ahalik eta emaitza hoberenak lortu ahal izateko, horri esker gero neurriak malgutu ahal izatea eta une berean hazkunde ekonomikoa ere berpiztu dadin, eta orduan dinamika positibo batera iristea 2002. Urtea. Orduan, koordenada horiek eta parametro horiek ere kontutan hartu behar dira, zeren politikoak batez ere, beti pentsatzen dute, urrengo eskutinioa noiz izango den, eta kostu elektorala edo eta bandaila elektorala zer nolako izan daiteken. Gero ez da gutxiago falta da hortarako ere, eta gero ez eta interes gehiagorekin jarraituko dugu horra bidean gertatzen dena ere. Hainitxe, aipatu duzun egoera bat errepaso egitea aldera, sekulako aldea zegoela txertaketan, aurren bestekoa zen aldea, Hego Euskal Herritik joaten zela jendea, une batean gertatu zen, Ipar Euskal Herrira txertatzeko han asko zerrazagoa zelako, nahiz eta jende gutxiago zegoen txertatuta. Eta hori egin zuten gehienetakoak gazteak izan ziren justu, eta zeuk aipatu dituzulen nerabeak gazteak asko kexatu dira kriminalizazio kanpaina bat ere pairatu dutela,
baina gero aldi berean jarri denean eurek txertoa jasotzeko aukera, saturatu egin zen sistemak. Gau hartan ezin izan zen ordurik eskatu ere egin. Beraz, arrazoi puskat bat zuten, kriminalizazio hori salatzen zutenean. Bai, eta, bueno, nik azken bolada honetan, claro, nik justo badirudi, nire, ez da nire ikerketa landa da, betez ere gazteak eta nerabeak, eta hortatik azken bolada honetan komunikabideen aldetik jaso izan ditut mila deika, ea ze pentsatzen eban, ea ze gertatzen den gazteriarekin, eta txarrago doan, eta, bueno, eta uste dut diskurtso eta dikriminalizazio diskurtso bat sortu egin dela, eta batez ere oso alarmista izan dena. Eta hortatik gero haiekin lantzeko, asko kostatzen da zen, eta haien gainean dekote horrelako diskurtso bat eta horrelako aurreiritzi batzuk non gero haiekin lantzeko eta gero sentsibilizazio programa, klaro, hainbeste hitz egin dugu, zer egin gazteriarekin. Gazteriarekin ipini badugu horrelako aurreiritzi batzuk haien atzean alarma ikuspegi eta hitzal bat, oso zaila da, gero bestelako posizionamendu batean hitz egitea haiekin. Eta, klaro, kulpatu egin dugu eta ipini dugu denetarik edo gertatu egin dena azken bolada honetan denetarik orduan. Hortatik, kriminalizazio diskurtsoa, ez dakita inbeste hitz egin aldezago kriminalizazio zenetzako hitzaia deko, ez da? Hor, sutsu bat eta astuna da sutsu hori, baina bai egon dela alarma diskurtsoa eta gainera aurreiritzi jasotaz, ez da? Eta beste aldetik, klaro, gazteak dira eta gero are gehiago nerabeak. Eta egin behar dituzten, ez da? Jokabideak eta nola konpartatu behar diren da etapa garaian dauden momentuan eta denok egin ditugu. Eta nik beti esaten dut, imaginau, zu bizitzen dauzula, egoera hau 18 urtegaz edo 15 urtegaz. Nola kudeatuko zenuke bai zure sentimenduak, emozioak eta barneko dinamikak. Oso zaila izan da. Eta gainera, gero eta oso diskurtso mailan eta gure giroan kontraesan asko egon dira. Alde batetik ipintzen genuen, ez izara hurbildu, baina adibidez metroan bai. Edo ezin zaraian ez dakin nora, baina beste lekutan bai. Haientzat, hau ez dauka zentzurik, eta zentzua ez ikusten baduzu, eta gainera hurbiletik jaso ez baduzu horrelako kasu graberik, azkenean jokatuko dezu zure etapan garaian jokatzeko eran dekozun kodigoetan. Epatu duzu haientzat, ez dutela zentzurik, alako gozek haientzat eta ez haientzat ere, nik uste askok ikusi diogula kostate, edo asko kosta zaigula ikustea zentzua, alako neurri batzuei ekonomiara begira jarri gabe. Behintzat, COVID-19 honaino, gaiz aldatuko dugu jarraian, gaur pentsiodunak Bruselan izan dira, Bruselako parlamentuaren atarian izan dira, eta harrera ere egin diete, eta hain justu Maialen Iriarte, EH Bilduko legebiltzarreko bozeramailea izan da gaur hemen, gurean gaur magazinean, eguerdian, eta gaiari buruz hitz egin digu. Esango nuke Euskal pentsio sistema propio baten aldarrikapena egin behar dugula, ez da? Eta guk hemen landu behar dugula arlo hori, garrantzitsua iruditzen zait. Beste hausnarketa bat sortzen zaidana da, pentsioez hitz egiten dugunean, hau da, pentsiodunek ez dute opari bat jasotzen, guk ez dugu opari bat jasoko, ez da opari bat. Gure bizitzan zehar egindako lanaren ostean eta hilabetero egin dugun ekarpenaren ostean lanetik erretiratzen garenean zor zaigun zerbait da. Beraz, uste dut hori ere argi eduki behar dugula. Eta uste dut sistema publikoak garrantzi berezia daukala, ez da? Ikusi dugulako beste arlotan ere privatizazioak zer nolako beherapenak ekarri dituzten arlo guztietan. Eta gainera zein aberasten diran, eta kasu honetan ere, finantza entitateen bitartez eta egin daitezkeen mugimendu horietan guztietan zein aberastuko diran eta zeinek ez duen jasoko dagokiona argi ikusten da. Hortxe beraz entzun dugu, Maialen Iriarte, Euskal pentsio sistema publiko bat aldarrikatzea beharrezko dela adieraziz? Gogoratu dezagun, Gernikako estatutuak aurre ikusten duela Seguritate Sozialaren kudeaketaren transferentzia oraindikan negoziatzen ari dena, eta espero dezagun epe laburrean kompetentzia hori transferitu izana. Baina horrek ez du kentzen, kuntza amankomuna izango litzatekeela estatu mailan, eta orduan nahi bada pentsio sistema propio bat eduki, horrek esan nahi du Seguritate Sozial sistema propio bat eduki behar dela, eta horrek suposatu beharko luke negoziaketa bat burutzea gobernu zentralarekin, eta kompetentzia horren transferentzia egitea, eta hori egin daiteke agian estatus politiko berria negoziatuko balitz.
Gobernu zentraletik esaten digute, ez dela gure interesa pentsio sistema propioa edukitzea, besteak beste, Hego Euskal Herriko biztanleria oso zaharkituta dagolako, eta hemengo pentsio maila altuagoa delako, eta horren ondorioz, sistema defizitarioa litzatekelako, ez? Baina, ahazten dutena da, pentsio sistema ez dela soilik kotizazio sozialen bitartez finantzatzen, baita ere zergen bitartez. Eta gaur egun, Europa mailan ikusten dugu herri gehientsuenetan, zartzaro prozesua fenomeno nahiko orokortua da, naiz eta egia dan, Hego Euskal Herrian bereziki markatua dan, baina soluzioa da sistema misto bat sortzearena, alegia finantzamentua lortzea bai kotizazio sozialekin eta bai zergekin eta impostuekin, eta maila horretan, Hego Euskal Herrian badago autonomia fiskal bat eta hori egiteko posibilitatea dago. Are gehiago, kontutan izanik, Hego Euskal Herriko presio fiskala oso apala dela. PIB-aren 36% soilik dedikatzen zaio impostu eta kotizazio sozialen bitartez. Frantzian adibidez da 48%, alegia 12 puntu gehiago. Orduan, horrek esan nahi du margena dagola. Eta presio fiskala zertxo bait igoz, horren bitartez lortu genezake azken finean sistema misto bat sortzea eta sistema propio bat edukitzea eta era bat finantzagarria eta sostengarria da. Bai, egia da nik beste datuetan galtzen naiz, ezta? Baina begirata zer da ongizate sistema eta nola ulertzen dugun ongizate sistema, hortatik da eskubide eta eskubide hortara nola heldu eta zenbatatako estrategiak eraiki, egia da uste dut diskurtso maila eta benetan jesarri beharko genuk eta modu sakon batean ireiki eta hortatik denok parte hartu aldezakeguna. Zen eta hor bertan gertatzen ari dena da, egia da daukagu sistema oso defizitario bat, eta da badirudi pasatzen dela bola eta bola eta bola, eta klaro, nik nire gurasoen garaikoek ja entzuten ari naiz, ezta? Beldurra dekotela, eta klaro, ipintzen dute hor esakua gure bolan, edo, bueno, gaztean ze gertatzen ari da. Zer motatako sistema, dekogu baita ere gazteok, eta zer motatako egoera, eta gure ekonomia sistema nola dagoen. Nire garaiko ia gehienok egia da dauzkagula, karrera dauzkagula, ez dakizer dauzkagula, baina gero benetan eta lanbiden nola dagoen, oso defizitario da, eta hortatik bestelako estrategiak eta sakonak eraiki egin behar dugu. Guztik betzen duen moduan, igual agian Euskadi mailan egin behar ditugula bestelako estrategia zen eta gure kompetentzia delako, baina estatu mailan ez badira bestelako neurriak hartzen, hau izango da bola bat handi eta handiago, eta orduan edo pentsatzen dugu nola den gure gizarte sistema da bestelako estrategiak eraikitzen dugu, edo benetan bola hori momentu batean porrotera joango da. Ez dakit, klaro, eta justo izango da, gure garaian non aintzarto pasatu egin dugu eta inbeste kostatzen zaigu lanbide digno bat lortzea, gero sortatuko zaigu ea nola emango diogun erantzuna sistema defizitario hori, ez da? Eta hortatik uste dut, diskurtso mail hori ez geratzea hor gainean eta zenbait hor zeru mailan baizik eta lurreratzea eta bestelako estrategiak eraikitzea. Eta hori uste dut, benetan gazteok hor egon behar garela eta bestelako estrategiak eraiki eta errebindikazioa, erresistentzia eraiki. Pagantxo bat egite aldera esan duzu eskubidea dela, eta ez dugula astu behar eskubide bat dela. Hain justu gaur pentsiodunen protestetako bat edo kexetako bat Bruselan horixe zen, Europako oinarrezko eskubideen kartak ez duela aintzat hartzen gobernuei edo estatuei eskatzeko eskubide gisa pentsiodun bat izateko eskubidea. Ez dakit azkenean engora begira jarri behar dugun, Europara begira jarri behar dugun, baina hortik ere agian egin litekela bidea. Ez dagoela ez da eskubide gisa aitortu ere, alegia, zentzu horretan. Zentzu horretak hor iazia egingo beharko genuk, ez da? Eta adibidezuek lege moduan sartzen bazara eta zer den eskubide subjetiboa irakurrita, ez da? Eta hortatik da eskubide bat eta nola, baina gero, klaro, nik beti esaten dien adibidez nire ikaslegi klasean, ondo ulertu behar dugu nola dauden legeak idatzita, eta legeen idatzita daude izango dugu hor urratz asko eta ñabardura asko non ez daudela ondo lotuta. Adibidez, zuk aipatu izan dozuna. Igual, gure gizarte mailan, Euskadi mailan dauzkagu legean eskubide subjetibo bezala ulertu aldezakegula, baina gero joaten bagara Europara hor dago ñabardura handia eta hortatik egin behar ditugu bestelako estrategiak eta ondo eta sendo eraiki. Bai, kontua da, pentsio sistema konzebitua dagoela sistema kontributibo bat bezala. Alegia zuk, segun eta zenbat kotizatzen duzun, horren araberako eskubideak eta horren araberako pentsioa duzu, ez?
argi dagona da, eskubide subjektibo bezala aitortuko balitz, horrek esan nahi du azken finean ezin dela soilik kotizazio sozialen bitartez finantzatu, baizik eta inpostuen bitartez ere bai, ez? Noski, horrek kostu badauka. Ze gertatzen da, maiz Hego Euskal Herrian eta Espainian nahi dira Suediako gizarte zerbitzuak eta Suediako pentsio sistemak, baina Greziako presio fiskal batekin edo Grezia mailako kotizazio sozialekin, eta hori ez da posible. Alegia, nahi badira pentsio duinak lortu, horrek esan nahi du, gehiago kontribuitu egin behar dela azken finean pentsio sistema finantzatu izateko. Bestela ez da sostengarria. Lehen aipatzen genuen Espainiako sistema. COVID-aren krisia baino lehenago, seguritate sozialaren defizita zen 18.000 milioi eurokoa. Eta COVID-aren krisiak areagotu egin du defizit hori, baina ez da bakarrik Espainiaren kasua, Frantziaren kasua ere antzekoa da. Beraz, argi dagona da, birplanteatu beharra dagoela. Gaur egun, karrera profesionalak zatikatuagoak dira, ez dira hain linealak, langabezia eta prekaritatea hor daude, jendea beranduago hasten da lanean, eta orduan koordenada horiek integratu behar dira parametroetan, ez? Baina, uste dut ez diogula uko egingo benetako erreflexio bati presio fiskalari dagokionez. Zeren, hemen badago hutsune bat, reflexio politikoan, baita debate mediatikoan ere fiskalitatearen inguruan, ez? Eta iruditzen zait, kuestio hori planteatzen ez den bitartean, eztabaida pixka bat hutsala izango da, zeren azken finean, ez da errekursorik egongo hori finantzatu ahal izateko. Promesak egin daitezke, baina gero hori finantzatu beharra dago. Eta inpostuen bitartez finantzatzeaz gain, horrek planteatzen duen debatea da lan merkatuaren erregulazioarena ere bai. Alegia, lan merkatua erregulatuagoa izan behar da, eta aipatzen ari ginen adibidez, soldata minimo interprofesionala. Sánchezen gobernuak 15 euro zigo du, 975 eurora. Frantzian da 1.500 euro, soldata minimo interprofesionala. Pentsa zetarte dagoen adibidez, Hendaia eta Irunen bizi diren bi pertsonen artean, bi euskal herritar. Azpimarratu nahi duzen, badiru ditxina eta zitza egiten ari gara, eta hortxe dago. Beraz, posible da, baina horrek kontrapartidak eukiko ditu. Eta kontrapartida horiek ere eztabaidatu beharko dira. Eta eztabaida hori segurazko Europa mailan ere datuko da, eta gai ekonomikoetan askotan gertatzen den moduan Europa mailako eztabaidak Alemaniak gidatu ohi ditu, eta horraxe begira jarriko gara jarraian. Izan ere, hortxe irudietan ikusten ari gara, Alemaniako hauteskundeak izan dira, eta ozta izan bada ere, sozialdemokratek SPDek irabazi ditu hauteskundeak, Scholz hautagaia hortxe ikusten ari ginena, izan da lehen indarra. CDUk aldiz, historiako emaitzarik eskasenak eskuratu ditu oraingoan, horrek eztabaida sortu du alderdiaren buruzagitzan ere, ea lidergoarekin zer egin behar den, Merkelen aldentzeak ez dio favorerik egin CDUri, hortikat aipatzekoak baita, gobernuaratzeko ezinbestekoak izango diren berdeak, eta liberalak biak beharko baitira gobernu hori osatzeko, ez da erraza izango batzuen zein besteen kontrako norabideko joerak aintzat hartuta, eta baitez ere aintzat hartuta biek nahi dutela finantza ministerioa kontrolatu. Berdeak aipatuta, sekulako igoera izan dute, 55 eserleku gehiago lortu dituzte oraingoan, eta txanpon horren beste aldea Dielinkerena da, 30 eserleku gutxiago eskuratu dituzte, aurreko hauteskundeekin alderatuta, sekulako kolpea izan da beraz, eta aipatzeko nuen beste alderdi bat ere bai, AfD, ultraeskuin nazionalista alemaniarra, jaitsi eginda, apaldu eginda, baina garai batean, ekialdeko Alemania zeneko hegoaldean, hor lehen indarra izan da AfD, esan bezala ultraeskuintzat jo genezaken alderdia. Beraz, sorpresarik ezean mentza, badirudi sozialdemokratek osatuko dutela gobernua Alemanian, nahiz eta esan dugun bezala, berdeekin eta liberalekin hitzartu beharko duten, eta hori ez da erraza izango. Bai, ez da erraza izango, eta bueno, biz izan duten hauteskundeak izan dira hor oso borrakatuak, eta ez da, Alemaniako egunkariak irakurrita eta bertan nola biz izan duten, eta zenbatatako egoera biz izan duten, izan da, ostras, ezekiten benetan norke irabeziko zuen zer gertatuko zen, eta hortatik sorpresak ez dira egon, zen eta azken finean hor datuak diren, eta bueno, ia manejatzen zuten datuak ziren, baina, ostras, azkenengo momentu arte ez
dute jakin benetan zenbatatako koalizioak egin al zituzten, batez ere hori, zenbatatako koalizioak egin al zituzten, eta gero nork gobernatuko zuen, zen eta hori koalizioak ezakiten nondik bideratuta. Orduan, nik uste dut orain interesgarria izango dena da, orain koalizioak zer gertatuko den, nola akordatuko duten, eta zenbatatako adostasunera helduko diren, hemen gertatu egin zen bazala. Batzutan bai, espero egiten dugu hori, hauteskundetara nork erabazten duen, baina benetan, interesgarriena dena da, gero zer, eta nola akordatuko duten, eta zenbatatako adostasunak. Gero beste aldetik, oso interesgarria da zer gertatu den Merkelen, Merkelen, begira zer nola esaten duen, Merkelen partiduarekin, eta azken finean dekogun, eta baita ere, Europa mailan dekogun irudia da Merkel. Eta Alemania, jadanik Alemania lotzen dugu Merkelegaz. Eta baita ere, zenbatatako politikak, azkenengo politikak, nola eramana izan diren, Merkelekin lotzen dugu. Eta baita ere, hor dago beste irakurketa bat, feminitatearen aldetik, eta nola ikusi egin den, eta nola adibidez emakumearekin, eta zenbatatako boteriak sortzen diren, eta zenbatatako dinamikak, eta beti ipintzen dira, Merkel azken finean emakumea da, bai, baina gizonezko, eta nola, berak nola konportatzen den, oso gizonkorra da, eta hortatik baita ere oso interesgarriaren Merkelen perfila, eta eske oso lotuta zegoen bai Alemanekin, politikarekin, eta eramen izan diren politikarekin. Orduan, Merkele pixka bat aldenduta, claro, ulertzen da zer gertatzen dugu da, batez ere partido horrekin, ez da? Eta pintzen dugu Merkelen partidoarekin, baina partido eta daramanen partido orain dela urte pila, ez da? Baina egia da Merkele figuraren aldetik ja presentzia handia zeukan. CDU eta CSU, Bavariako adarra dena, aparteko partidua dezala baita, eguzki? Bai, nik azpimarratu nahi nuke, ala eta guztiz ere, SPD-ek lortu dituen emaitza nahiko onak, 25,7 lortu du, gogoratu dezagun, kanpaina hasi zelarik, sondeoek gehienik 15 ematen zioten, eta gainbeheran zegoen alderdi bat ezan, eta ikusi da Schulzek, nahiz eta kantziller ordea izan, eta nahiko perfil ortodoxoa eta zentrista eduki, eta gainera ezin daiteke esan oso hizlari ona dela eta karisma handia daukanik, baina berak eduki duen meritua izan da alde batetik bere seriotasuna mahai gainean jarri du eta beste aldetik ez du akatsik egin. Eta aldiz bai CDU, CSU eta baita berdeen kandidatuak baina eta berriro akatsak egin dituzte, horrek bereien sinesgarritasuna kolokan jarri du eta azken finean bereien kredibilitatea ere zalantza jarri du. Eta gainera, SPD-ko hautagaiak, paradogikoa badirudi ere, bere burua aurkeztu du Merkelen jarraitzaile fidelena balitz bezala, ez? Eta orduan, hauteslegoari bidali dion mezua da esatea nahi baduzute azken 16 urteetan garatu diren politikekin jarraitzea, nire alde bozkatu, ez? Orduan hori izan da pixkat bere estrategia, ikusi da bere aurkariak ere ez zirela oso potenteak politikoki, itzal gutxikoak, eta paradoja zein da Merkelen autoritate maila eta ikusten badira sondeoak oso irudi ona dauka oraindikan gaur egun, eta bere alderdiko hautagaiari gertatu zeiona da jendeak konstanteki konparaketak egin ditu Merkelekin, eta ikusi da azken finean taila ez zuela ematen, eta ez zeukala estadu gizon figura eta sinesgarritasuna. Zeren gauza bat da, zeinek bozkatu dioten CDU, CSUri, baina beste gauza bat da, presidente potentzial bezala, zarnolako sinesgarritasuna eta irudia zeukan. Eta argi dagona da, kandidatu horren irudia oso txarra zela. Eta orduan esan diteke, CDU, CSUren kandidatua zela alderdiarena baino apalagoa, eta SPD-en kasuan justu kontrakoa gertatu da, ez? Orduan, berdeen emaitzak ere esanguratsuak dira, kanpaina hasi zelarik oso maila gorean zeuden eta baita lehen posizioan ere kokatzen zituzten. Gero akats batzuk egin zituen kandidatuak eta gainbehera prozesu bat ezagutu zuen eta gero kanpainaren azken zatian berriz ere goranzko joera ezagutu zuen. Eta ikusi zen gau elektoralean bertan, nahiz eta 14,5 lortu, dezepzioa oso nabarmena zen. Argi da ona da, portzentaietan gora egin dutela, diputatu kopuruetan ere nabarmen gora egin dute, ia bikoiztu egin dute diputatu kopurua 118 lortuz, baina bereien espektatibak horiek baino altuagoak ziren. Edozein kasutan, argi da ona da, bai liberalak eta bai berdeak klabeak izango direla. Zeren hor bi opzio daude, bata da liberalak, berdeak eta SPD-ek elkarrekin gobernatzea, baina beste posibilitate bat da ere, CSU, CDUk, berdeak eta liberalek elkarrekin gobernatu alizatea. Bi koalizioak dira posible. Eta deigarria da, gau elektorala pasata gero,
lehenengo hitz egiten hasi direnak izan direla berdeak eta liberalak elkarrekin. Alegia, badirudi horien artean posizio amankomun bat adostu nahi dutela eta gero negoziaketan hasi bai SPD-rekin eta bai CDU-zurekin. Eta horrek erakusten du, azken finean, boterea, erreala eta erabakitzeko almena bi alderdi horiek daukatela, nahiz eta 3. eta 4. alderdiak izan. Agian, markotik ateratzea izango da, ze, bai, gainean jarri diren koalizio posible bakarrak orain arte Jamaika deitzen zaiona, CDU-rekin, eta semaforoa deitzen zaiona SPD-ekin dira. Baina ez daztu behar ez da ere, orain arteko gobernua, koalizio handia deitu zaion gobernu bat izan dela, alegia, CDU konservadoreak eta SPD-ko sozialdemokratak. Hori oain gertatzea zaila dela badirudi, bai, baina aldi berean, deigarria da, alako koalizio batetik irten ondoren, bigarren indarra zenak, izatea lehenengo indarra, ez dugu esan duzun bidetik kandidatuaren indarrarena. Nik uste dugu eguzkik egin duen irakurketa eta nola sogertatu egin duen oso fina izan dela, alde batetik izan da, nola, bestek zemotatoko hankasartzeak egin dituzten, eta hori, baina baita ere gure, ez da, pintzen badu gure realitatean horrelakoak gertatzen dira. Como, ostras, como papatean horrelako alderdi batek zemotatako gorakabera izan du, alde batetik besteek oso txartu egin dutelako, hori da bata, eta beste zemotatako itzala emoten duten, eta oso garrantzitsua da, zemotatako perfila, eske lehenain behatzen dugu Merkelek zeukan, egon algara ados edo ez ados beraregaz, baina azken finean perfila modun eta bere, eta zemotatako itzala zeukan, boterea zeukan, eta hortatik azkenean horrezegetik hainbeste urte egon dela bertan, eta hor dago itzal bat eta dauka, ez da figura bat. Baina bestelakoek ez euskaten itzalik, ez euskaten motorerik, ez euskaten hankasartzeak egon dira, eta bestaldetik besteak, ez da hain ona, baina ez beste hankasartzerik, eta hortatik joan da poliki-poliki gainberetzen, eta gero eguzkiko zan depaten du, zemotatako bilakara izan du, daramagu, daramate, nik ez naiz alemaniarra, daramate ja urteak, hainbat politikak suertatzen, eta egiten, eta desadosasunak zeuden, eta hankasartzeak egon dira, eta gero, eta nik uste dut hemen ere gertatuko egingo dena da, ea zemotatak politikak eraman izan diren pandemian garaian. Eta nik uste dut hori, edozein politikan eta alderdian pixu handia izango du. Eta azken finean, hain berezia izan dan, non gauza asko egin diren eta politika asko aplikatibo egin diren guk herritarrok ez ditugunak ulertu, ez direnak ondo azaldu, ez direnak ondo aplikatu, baina oso egoera berezia izan dugulako. Eta horretik berdin zait zen politikan egongo gara, adibidez hemen Euskadin, begira duzea gertatu zen EAJ-ari, azkenean, ostras, hor zegoen pisua eta pandemiaren pisua, eta hori izango da pisu handia edo zein politika gintzan baita ere. Gero, interesantea dena da, estremoek ez dutela probetxorik atera. Alegia, pentsa zitekeen pandemiaren ondorioz, eta badaude kolektibo batzuk, sektore batzuk asko sufritu dutenak, autonomoak direnak, eta sektore ekonomiko batzuk, turismoari lotua direnak, eta kaltetuak izan direnak, kolpatuak izan direnak, eta pentsa zitekeen sektore horiek agian alderdi, gobernu alderdiak santzionatuko zituztela, eta estremoak diren alderdiak goranzko joera ezagutuko zutela. Ikusten dugu, AFD-ek zertxo bait behera egiten duela 11 eserleku galtzen ditu, baina dilinken kasuan, 4,9 soilik lortu du, eta justu, ozta, nahiz eta 5 behar den sartu egin da, baina 30 eserleku galduta. Horrek erakusten du azken finean, estremoak ez direla benefiziarioa izan kasu horietan, eta orduan beti egoten da noski gobernuan dauden alderdien aurkako neurriak, santzio botoa deitzen zaion hori, baina kasu honetan, esango nuke, ez dela nahitan ez hori gertatu. Egia dana da, gaur egungo mapa politikoa diversifikatu egin dela. Eta lehen zauden bi alderdi nagusi eta bi alderdi txikiago gobernuak eta koalizioak osatzeko laguntzen zutena. Kasu honetan, diferentziak ez dira hain handiak. Gogoratu dezagun, Schröder izan zelarik hautatua, SPD-ek 42 zeukala eta berdeek 8. Kasu honetan, diferentzia 10 puntura jetxi da. Horrek erakusten du azken finean, fragmentazio politikoa Alemanian ere ematen ari dela. Eta ordura arte zegoen bipartidismo horrek bere amaiera ezagutu dela eta koalizio gobernuak norma bilakatuko direla hemendik aurrera, segurazki. Epatu duzu AFD-en kasu ere jaitsi bai egin dela, baina enuke azpimarratu gabe utzi nahi,
gune batzuetan, Alemania ekialdeko hegoaldean, Turingian eta lehen indarra izan dela, eta horrek kezka iturri izaten jarraitzen du oraindik ere. Jarraituko genuke, baina gaiz aldatuko dugu, bestela denborari gabe geldituko baikara, eta Carles Puigdemonti buruz hitz egingo dugu jarraian. Izan ere, Sizilian atxilotua izan ondoren, aske geratu zen, eta gaur bertan itzuli da Puigdemont Bruselara, europarlamentari gisa, dagokion lan hori egitera. Lehen unean bazirudien atxiloketa honek zaildu egin zezakeela nolabait ere negoziazio edo elkarrizketa, hobesan da, maila deitu izan den horren funtzionamentua, baina ez dirudi norabide horretan joko duenik oraindik. Dena den bihar Kataluniako parlamentuan saioa dute, eta bertan espero da batzuek zein besteek euren jarrerak argi uztea, kupek dagoeneko iragarri du adibidez, legealdi honetan erreferenduma egiteko konpromiso hartzeko proposamena eramango duela legebiltzarrera. Hortxe ikusi dugu Puigdemont, Sizilian bertan, Algerren, Katalanei, Sizilia ez, herrialde katalanak direla defendatzen baitute. Puigdemonten afera ez dakitzuen nola ikusten duzuen, eraginik izango ote duen elkarrezketa mahai horretan, zailtze saiakera bat izan ote den, edo hori baino sinpleago, intentzio txarri gabe kasualitate bat izan ote den, Italian gertatu dena. Intentziorik gabeko gauzak ez dira gertatzen, eta ez daude bapateko gauza bat, eta dena nahiko ondo, eta batez ere Puigdemontetik datorrena nahiko ondo pentsata dago, eta batez ere, eta irakusten ez adoz ez adostasuna, esan gure dut, berak daukan perfila da, beti egiten duen guztia erakutsi egin nahi du, eta bertan eta daukan perfila da erakustea, eta nik egiten dudana deno jakin behar dute, eta hortatik daukan estrategia, eta berak eramaten duen estrategia da beti zerbaiterako. Orduan, eragina esango du, segurenik bai eragina esango du. Hainbeste gero negozio, ez daki hainbeste dela, gu komunikabideek eta gero batez ere jendarte mailan honi buruz hitz egitea, nik uste dut bertatik dela estrategia, ez hainbeste gero politika gintzan eta Kataluniako politika gintzan eraman nahi dituzten adostasunak. Nik uste dut batez ere da guk jendarte mailan diskurtso eta giro bat eraikitzea. Hori da batez ere, normalean Puigdemont hortara begiratzen du asko, ezta? Ea zer pentsatuko duen, ze motatako eragina izango du batez ere Kataluniako jendartean eta baita ere estatu mailan, ezta? Baina ez hainbeste igual maila horretan, eragina esango du segurenik baietz. Baina gero adostasunak eta barreta konkretuki eta lurrera eraman ze motatako estrategiak eraman nahi duten eta ze motatako belitagintzak egin nahi dituzten, ez dut hainbeste ikusten hor eragina. Nik ez dut uste Puigdemonten helburua zela atxilotua izatea, gero audientzia eta komunikabideen erdian eta debate politikoaren erdian izateko, ez? Baina gertatu egin da, eta argi dagona da, aipatu duzun bezala, hori ez dela kasualitatea, eta hor badagola Espainiako bai polizian eta bai judikaturan sektore bat oso tematuta dagona, eta Puigdemont benetan kartzelan ikusi nahi duena, eta orduan hor segurazki harreman sare horiek aktibatu egin dira, eta ikusi da nola atxilotua izan den, eta azkar ere askatua Alemanian eta beste herri batzuetan gertatu zen bezalaxe, ez? Baina horrek argi dagona da, agenda mediatiko eta politikoaren erdian jarri du Puigdemont, eta horrek erakutsi du ere zer nolako gantsua daukan eta zer nolako figura karismatikoa ere baden. Katalunian eta Kataluniatik kanpo eskide ikustea komunikabideek Europa mailan zer nolako arreta jarri dioten bere atxiloketari, eta horrek esan nahi politiko bat ere badauka. Eta Puigdemont Katalunian aurkeztu den aldi oro, boto mailan ere gorakada nabarmena izan da Junts perkateen kasuan, eta bere aurkeztu ez denean hor gabezia hori ere nabarmena izan da, ez? Orduan, argi dagona da, hor saiakera bat egon dela, bai Kataluniako gobernuaren baitan zatiketak areagotzeko, tensioak areagotzeko, eta gian gobernua bertan bera gertatu zedin, eta beste aldetik, gobernu zentrala eta generalitatean artean ere, harremanak tenkatzea, gaiztotzea, eta martxan jarri berria den negoziaketa maila ere kolokan jartzea, ez? Hori ez da lortu, azkar askatu dutelako. Orduan, ikusi da, Aragonesek oso modu abilean jardun duela, generalitatean egin zuen diskurtso solemnea ofiziala, Sardeinara ere desplazatu eginda Puigdemonti bere elkartasuna erakusteko,
baina Kataluniara bueltatu delarik esan du eta errepikatu du berak aldez aurreko estrategiari eusten diola, berak ez duela ikusten konfrontazioak eta bide unilateralak etorkizunik daukanik, eta aldiz bere helburua dela independentzia lortzea aldera eta autodeterminazio eskubidea aitortua izan dadin, gobernu zentralarekin negoziatzea eta hortara eramatea, ez? Eta orduan horrekin batera Katalunian ere autodeterminazioaren alde dauden sektoreak zabaltzea eta besteak beste Komu Podemen sektore hori erakartzea eta hurbiltzea, ez? Horrek erakusten du azken finean soberanismoaren baitan ez dagoela adostasunik bide horri amankomun baten inguruan. Ez dago. Eta azken finean adostasun hori lortzen ez duten bitartean nekez edukiko dute kapazitatea indarrarreman bat sortzeko gobernu zentralarekin. Negoziaketa mailak jarraituko du. Emaitzarik emango du, soilik emango du indarreman politiko bat sortzeko gai badira, aldez aurretik. Ederki, jarraituko genuke, gaiaren inguruan hizketan, apreziatzen dut, egin didazun zuzenketa, Sizilian, ez, Zerdoinan zegoelako, algear Sizilian ez dago eta. Beraz, onaino, gaurkoa, esan bazala, denborarik gabe gelditu garelako, dagoeneko, Estibaliz Linares, eta Eguzki Urteaga, eskerrik asko, gaurko honetan gurekin izateagatik, eta horren arte. Eta onaino gaurko gakoak saioa, gu bihar itzuliko gara, ohiko ordutegiarekin, iluntzeko 9:00 laurden gutxiagotatik aurrera, hemen Hamaika Telebistan. Bihar arte, eta ondo izan.